Beno, bideo honetan bukatuko dugu biraketa gorputzekin. Kasu honetan esferak ikusiko ditugu. Esfera bat sortzen da zirkulu bat, erdi bat daukagu, bai? Zirkulu erdi bat, eta daukagu bere diametroa. Diametroaren inguruan biratzen baldin badugu, esfera bat sortzen da, bai? Hau, zirkulu erdi bat bere diametro inguruan biratzerakoan, esfera sortzen da. Esfera da pilota bat, bai? Esfera. Zirkuluan, irudi lauetan, erradioa erabiltzen dugu izendatzeko erradioa R txikia. Esfera eren erradioa izendatzeko, mekanika da berdina, zentrotik punturaino dagoen distantzia, erradioa ditzen da baita ere, eta R handia, letra handiaz idazten da kasu honetan, bai? R handia esan nahi du esferaren erradio, eta R txikia normalian zirkulu baten erradio, bai? Beno, orain ikusiko dugu esferaren azalera. Bueno, esferaren azalera kalkulatzeko, bai, azalera kalkulatzeko, zer truko bat erabiltzen da. Bueno, esfera hori zilindro baten barruan sartzen da. Zilindro berezia da, bai? Zilindroaren altuera da justu bi aldiz esferaren erradioa da. Esfera sartzen da zilindroan justu. Goian ikusten du eta bian ere ikusten du eta aldeetan ere ikusten du, bai? Ze itxetita dago goian, bean, eskuinaldean eta ezkerraldean, bai? Altuera da bi aldiz erradioa, esferaren diametroa, eta oinarriaren, zilindroaren oinarriaren erradioa ere bada esferaren erradioa R. Orduan, kasu honetan, frogatu da, esferaren azalera da zilindroaren alboko azalera. Gauza bera da esferaren azalera kalkulatzea eta zilindroaren alboko azalera kalkulatzea. Eta gu zilindroaren alboko azalera badakigu kalkulatzean. Zilindroaren altuera da 2R, bai? Hau da, kalkulatuko du esferaren azalera, nola? Zilindroaren alboko azaleraren formula. Alboko azalera da oinarriaren perimetroa bider altuera. Orduan, azalera zer izango da? Zilindroaren alboko azalera. Oinarriaren perimetroa. Bi pi R handia, bai? Oinarriaren perimetroa, zirkulu bat denez oinarria, bi bider pi, bider R handia, bai? Bider altuera. Altuera da 2R. 2R. Orain, kontuak egiten ditugu. Bi bider bi da lau, pi da eta R bider R berbi. Eta horrela lortzen da esferaren azaleraren formula. Lau pi R berbi. Orduan, esferaren kasuan, azalera da lau pi R berbi. Azalera da lau pi R berbi. Formula honekin erabiltzen dugu esferaren azalera kalkulatzeko. Bai? Bueno, orain ikusiko dugu esferaren bi zatien azalerak. Lehenengo zatia da txapel esferikoa. Esfera mozten baldin badugu eta goiko zatian gelditzen baldin bagara, esferaren zati hau deitzen da txapel esferikoa. Bai? Eta eman behar digute esfera osoaren erradioa, R handia, eta txapel esferikoaren altuera. Altuera da goiko puntuatik oinarriaren zentroaraino dagoen distantzia, H deitzen da. Eta azalera izango da azalera berdin bi pi R bideratzen. Bai? Oinarriaren perimetroa, bider altuera. Bi pi R bideratxe goratu R da esferaren erradioa. Eta H da txapel esferikoaren altuera, bai? Beste esferaren zatia ditzen da eremu esferikoa. Eta da, gauza bera, mozten baldin badugu goitik edo behetik, bai? Esfera gelditzen da zati hau, bai? Kentzen dugu goian txapel esferiko bat, eta behan beste txapel esferiko bat kendu dugu. Eta gelditzen da esferaren zati hau. Hau ere deitzen da eremu esferikoa. Hemen daukagu ere altuera, bi oinarrien arteko distantzia H ditzen da, eta R handia ere esfera osoaren erradio, bai? Eta azalera da, formula da berdina da. Oinarriaren perimetroa bi pi R bider H, bai? Bi pi R bider H. R da esfera osoaren erradio. Orain ikusiko du adibide bat nola aplikatzen da formula hauek, bai? Beno, adibidea. Eraikin baten kupulak 4 metroko altuera du, eta 9 metroko erradio duen esfera bati dagokio. Kalkulatu azalera. Bai, daukagu kupula bat, esaten digute kupularen altuera 4 metroko, eta esfera osoaren erradio ere ematen digute 9 metro da. Kalkulatu behar dugu kasu honetan, kupula hau zeitxura dauka, txapel esferikoa, orduan formula hau aplikatu behar dugu. Azalera izango da, bi bider pi, bider R, bider H, R esfera osoaren erradioa, eta H altuera. Hau da, azalera izango da, bi bider pi, bider erradio bederatzi, bider altuera lau. Hau da, bi bider pi 3,4 bider bederatzi, bider lau. Kalkulagailuarekin egiten dugu kontu hau, eta lortzen dugu emaitza 226,185 metro karratu. Bai,
hiru zenbaki amartarrez biribildu dut, bai, bestela izango zen 226,20 metro karratu bi zenbaki amartarrekin biribilduta. Agur.